Basoa euskaraz egiteko antzinamenduak egon badira ere, Etxepare ikastolako ikasleek basoa 100% guztiz euskaraz egiteko borrokan jarraitzen dute. U14 kolektiboko kideen aurkako auzia udazkenera gibelatu du epaileak, militantei poliziaren aurkako mehatxuak egitea leporatzen zitzaien. Frantziako justizia legearen erreformaz kexu agertu dira beste behin Baionako auzitegieko abokatuak, lege berriak, testigantzarik eman gabe eta lekukorik gabe epaitzea baimentzen duela salatu dute epaitegietan pilatutako txostenak arintzeko. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta saioa bururatzeko Txingilika dantza taldearekin ere egongo gara Siberuan, beraien 3. ikusgarria plazaratu berri dute eta orain zer izenekoa, xehetasun guztiak jarraian hemen iparraldearen orenean. Etxepare lizeoko ikasleek manifestazioa egin dute Baionan azterketak euskaraz aldarrikapenarekin. Aurrera pausoak egon diren arren, azterketak osoki euskaraz egin ahal izateko borrokan jarraituko dutela diote. Izan ere, hezkuntza ministroak basoaren berezitasun bat euskaraz pasa ahal izango dela hitzeman du, 2028 goiti, baina bestea frantsesez egin beharko dute. Iruditzen zaigu ez dugula kasik deus lortu, ze matematikako basoa euskaraz zuzenduko dutela ejan dute, baina ez da ofiziala eta ez dute ofizialtzat emanen, eta beraz azken momentuan iritziz aldatzen aldute eta aldute ez zuzendu nahi badute. Eta berezitasunen basoa bi urteren buruan ezagiko dute plantan, baina 2 urtez gauzak hainitz aldatzen aldira. Ekainaren 12an eginen dute lehenekoek matematikako azterketa eta ostean 15 goiti filosofia berezitasunekoak eta ahozko handia. Bete dugu beraz bai baso bat erdizka eta gure mezua da haiek bete dezatela erdia eta eman diezagutela baso osoa euskaraz. Bete dezala goraino hitza hitz, baso osoa euskaraz orain. Larun batean, Seaskak Bordelen egin behar zuen mobilizazioa bertan bera utzi zuen, baina ikasleek jarraitu nahi zuten euren aldarrikapenarekin. Guk argi dugu edozein kasutan babestuko ditugula eta badakigu ere hemengo gurasoek, irakasleek, herritarrek eta hautetsiek ere sustengatuko dituztela, beraz. Uste dugu bermen guztiak bai ditugula. Pentsatu ginuen Seaskaren mobilizazioan luzapen bat edo bezala zela, baina Seaskak bertan bera utzi ditu bere mobilizazioak. Aldiz guk pentsatu dugu ala ere berzela segitu mobilizatzen, ez baituko nahi ginuena lortu beraz. Basoaren basoa oraindik erdi utzik dagoela salatu eta beraz prefeturaren aitzinean utzi dituzte ekintza simboliko gisa. U14 kolektiboko 4 kideen aurkako epaiketa gibelatua izan da. Defentsako abokatuak auziaren dokumentuak beranduegi jaso dituela iritzita. Auzia datorren azaroaren 17an izango da. Gazte militantei iazko uztailaren 14ean Ezpeletan egindako manifestazioa baimenik gabe egitea eta poliziaren aurkako mehatxuak egin izana leporatzen diete. Uztailak 14 kolektibotik berriz, gazteen jardun politiko eta militantea kriminalizatzeko nahia ikusten dute honen atzean. Manifestaldi hortan aldarrikapen herrikoiak eta iritzi nire ustez gazteriak modu orokorrean partekatzen duen iritzi zilegi bat edo zilegi asko emanak izan direla manifestaldi horretan, hortarako dira manifestaldiak, aldarriak eramaiteko, aldarri hauek boterea molestatzen baldin badute, esan nahi du kolektiboak nunbaiten ongi egiten duela bere lana. Toga txuri-beltzak jantzita eta lekuko testigantzari gabeko epaiketarik ez afitxak alboan hartuta egin dute protesta Baionako abokatuek auzitegiaren atarian. Dagmanen justizia ministroak proposatutako erreformarekin akusatuak abokatuaren laguntzari gabe, testigantzarik eman gabe eta lekukorik gabe epaituak izango direla salatuz. Legeak justiziarloan pilatuta dauden 100 txosten azkartzea du helburu, epaitegi eta bulegoetan falta diren giza baliabideei
aurre egiteko. Abokatuak salatu dute horrek herritarrei epaituak izateko eskubidea urratuko liekela. Eskasiak dira denetan ministeritzan, ez da aski epaile, ez da aski zera idazkari, eta beraz eskaso horren tapatzeko hori egiten dute, pentsatzen dute, atzeratuak diren afera horiek fiteago pasatzen ahalko dira. Teknikoki arrazoin dute, baina hori ez dugu guk onartzen, ez baita justizia, bigarren maileko justizia batetarat pasatuko gira. Txingilika dantza taldeak eta orain zer ikusgarria estreinatu berri du. Barkosen maiatzaren 16an eta Pagolan maiatzaren 24an izan dira lehen bi emanaldiak, ezkontza bat irudikatzen duen ikusgarri honetan. Laguntasunaren ezkuntzen jakasia debatu dugu, taldia sortu da dila lauzpa bost urte, eta sibeotar dantzaien ibilbidia kontatu ginen lehen ikusgarrian. Bigeren beste motakoa zen, eta ikusgarri horiek esker laguntaldia hanitz askartu da, harreman hanitz askartu da. Eta batzabaiten dugu harreman berezi bat dugulago hartin, eta horreniak kustia deribatu dugu, eta horrentak batzabaiten ginen amodioen ezkuntza hanitz aipatuk zela, bena laguntarzunaena eta laguntarzunaen importantzia bizinez hainbeste horren agian ezartzea deribatu dugu. Hirugarren ikusgarria du 12 lagunez osaturiko taldeak, lehena plazako ikusgarria izan zen, maskaroarekin antzokietan aritu ziren eta orain berriz plazarako bidea hartu dute. Maskaroekin zerbait habo edera gozian, antzokietan eman duguna eta hola eman diagu eta duku ikusgarri bat zian hor, ikusgarri bat duke bai, habo plazer hartzen diagu, publikoaikin errigiten diagu, txostagatzen gutuk eta beste zerbait, beste giro bat duk eta horren egitian plazer hartzen diagu eta enostez hanitz habo. Maskaroekin kompratzen badugu, beste zerbait duk eta habo kontaktia publikoaikin eta meme gue hartin. Eta orain zer ikusgarria gehien bat beraiek sortu dute naiz eta bide lagunak ere izan dituzten. Habosien guk diagu egin, guk diagu sortu dantzak, ena geho jinazi diagu bilaka kompainia, edo bilakako bidantzai, jinazi diagu, zenta nahi ginean baltsa bat egin, ez ginen txekulan egin, duku hortako jinazi diagu bilaka. Geho kanto jantako deitu diagu Jean-Louis eta Pascal Aramburu. Eta urrentzin, dei egin dugu berritzal karteko bilaguntzaler, Emili Urt eta Graciana Castion, eta hek dena arraso egin die, gaiteko behor ez zide algarrekin, hor zukasu eman hor, azken lan txipiak ekin egin dugu. Eta orain zer laguntasunaren ezkontza beraz, urrats bat gehiago txingilikaren bidean. Habo talde horrekin lan hanitz baiti behitugu, eta sortzen ikasi dugu algarrekin lan egiten, ikasi dugu algarrekin bizitzen, eta stuten ustez egiten diagu, maite du behitugu dantza eta besten algarrekin egitea ordin heina prefosta hobetzen ahal dugu lauan, eta hoi duk helbu ikusgarri horren zin. Ekainaren 7an igandearekin Irisarrin izango dugu beraien ikusgarriaz berriz plazan gozatzeko parada, Alozen ekainaren 13an eta EHZ-an ekainaren 28an besteak beste. Ikusentzuleo txingilika eta hauen eta orain zer ikusgarriaren eskutik gure gaurko agurra. Izan untxa eta bihar arte.